Neskak! Azken talde finalista. Txurdinagabeko eskolatik datoz eta 16 eta 17 urte dauzkate. Gaurkoa ez da, hien lehendabiziko harrapazangeko finala. Anem da taldearen izena. Maili eta Mailik osatzen dute. Txalo zaparra da! Aurrera! Itxasoan urak handi dire, murgildu nahi duten entzat. Gure herriko lanak handi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gauden ontzat. Araba zaren aitaren zazpigarren alaba. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, La Bizkaian bagara, baita ere, Lapurditan semea hori du mutila, nion salatu baino nahiago duila. Arro egon litake Mailin eskatila, espetxetila litaian entzaio bila. Mailin eskatila hori du mutila, nion salatu baino nahiago duila. Lauteiatu gainean, ilargia herrian, eta zu aruntzeira, zure keia eskuetan, putza batekin putz. Sarri, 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 bidadoaz! Sarri, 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 hankak kalera! Sarri, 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 panfletatik, Kristo martxa dabil egunero. Dena okerrago, egunero. Dena okerrago, libre. Izateko naiz jaioa, Mari. Ez zara izango niretzat. Burua jotzen hasi naiz, inoraz gaztela maite zaituelako. Benetan burua jotzen ari naiz, inoraz gaztela maite zaituelako. Benetan orekak ez du balio lurrean zaudenean. Orekak ez du balio aspaldi jausi zarenean. Zenbat negar, ta zenbat min, ta zenbat gau, loen barik, zenbat musu, eman gabe, zenbat malko, urotzetan urepel, urotzetan urepel, aize hotza zarazu, urotzotza zarazu, urotzetan urepel, urotzetan urepel, aize hotza zarazu, urotzotza zarazu, urotzetan urepel, urotzetan urepel. Nik gehiago nahi dut. Jarraitzia nahi dut, abeste bat. Zorionak neskak. Jo, ze polito, ze egin dozuen ibilbide musikal hori, ez da? Euskal kantu gintzatik. Zuen ahotsak enpastatu dauz erabat. Emoten dago kasu batzutan. Abotz bi entzuten direlako, abotz ezberdin bi entzuten duguzalako, baina bestela, nik esango neuke,
bakarra dala, edo makina bat dagoela horratzean, edo zozer egiten dozuela, ikaragarri ondo dagoalako, zelan lotu dozu esan abestiak, bakarra bailiran, ez? Eta bueno, lana, lehen esan dugun bezala, ez? Lana baloratzen dugula, eta igarri da, lan pila dagoela horren atzen. Nik uste dut, bikote artistiko honek ere diskoa aterako duela. Euskal Abestien bertsioen diskoa eta gainera biak, bi ahotsekin, bueno, eske izugarria izan da. Benetan, ni neuan Xabi Juri esaten, beitu ze polita izango da, Eske, ni itxon ditu eta hautzen induzu kastinean eta gaur ere gauza bera. Eta Mirenek esan bezala, nahi nun zuek jarraitzia, eta bueno, ja rapazanka amaitu eta zuekin jarraitu eta berga bota. Hori da. Bai. Neska kristonak zarete, benetan. Ze ondo, ze polita, ze bikote. Kantutegi honen errepasoa inostean, hemen txegemiltzan gu ere, kantutegiko zatitxoak kantatzen, zeuen bertsioa sortzen zenuten, eta zoragarra izan da, batetik besterako trantsizio horiek eta aldaera horiek eta bertsioak eurak ere bai nola moldatzen zen dituzten, zoragarria egon da, eta ni neu ere gehiagoren gogokin geratu naiz. Eta kontatzen ibili gara hemen, ia gogoratzen zuten, iaz fruteria batetara eraman nizuela abestera eta gogoratzen, lotxak galdu behar zen dituztela eta batez ere... Benetan? Ariketa bezala? Fruteria baten zagarri eta gaur esaten, beira mai hain lotxatia eta hola keinuak eta egiten da kantatzerakoan eta mai hango mai, mirenen ondoko mai, erdian dagoen mai, bai. Batez ere, maili, zu zeu lotxatiago azara, beste maili baino edo, nik alan pentsatzen behintzat, biok zerten lotxatiak, baina zu igual gehitxiago, eta gaurreko zut, beira, ze saltxan da bien horre, ze zerten apalago, eta gero gehitzen junda, eta ara, ze suelta, oso ondo, zorionak. Zoragarri junda. Zorte onda zorionak, eskerrik asko neskak. Bueno, irukote...